Gaur bi gonbidatu izango ditugu. Aurreko batean batek sekulako ikuskizuna eman zigun. Ikusi. Oye, este estiloa daukadan, ez? Ze goxua. Mira, wow. Zo estilo, ona. Ikusi zuzea eskarta, ze ondo xetu ezun, ez da? Hombre, mira. Ona. Eta besteak hankaz gora jarri zuen udako saio bat. Ikusi hau ere. Tu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu. Ta bizaldo, zaren. Ai, ama, beldur naiz. Eta gaur bilak hemen. Jainkoak gorde gaitzala. Ez da izan abeste, cariño. Gura beste abestu barko dugu, Baina nik batekin eneka nahikoa eta bila batea torri zeate. Cariño, bitxo abesti behar dituzu. Txaloak. Amazing. Bikote, hore bat zuek berriro hemen izatia. Mila esker, cariño. Urbil gaitezke. Bai, noski. Eta gaur, gozo gintza gustatzen zaizuen? Bueno, ni dietan nago, cariño. Dietan zaude? Bai, noiz behinka pixkat, Pizkatxo bat, ez gaur karnabalak direlako, bai, zer da? Hori da, gaur aste hartia, karnabalen eguna, eta horregatik ingo dugu torrada batzuk, eta ere bai, beste errezeta bat, dala inauteritakoa, baina italiarra. Adi lagunak. Ozeitare, bai. Primerakoa. Adi. Bueno, lagunak, eta bikote, garatuko izkizuet errezetan nundik noa ibiliko gehan, ados? Bai. Oso. Aixok egin duzu, ez? Bai, zuek lagundu bilardia zu, ez da? Bueno, esan deten bezala, ingo deu kastalinoli batzuk. Hau izango da errezeta italiarra. Eta izango da, hemen ingo deuna da, gurina hartu eta mikrobinean urtu. Gero, arrautzak bota eta irabiatu. Eta gainuntzeko osagaiak botatzen jungea. Hemen da gau, legamia, azukria, vainilla esentzia, limoian azala raiatuta botako deu, eta anixa. Eta gero, nasketa hoi guzti jai, botako jau, gari irina. Eta gari irinakin ingo deu, ohore bat, eta hori ingo da nahiko sendua geldituko da, eta, bueno, moldatuko zeate, zuen lasei, moldatuko zeate. Eta justo atzegin nituen etortzeko. Bai. Ezen idea bena izan. Bueno, zuri jarriko izut beste zerbait iten. Eta ingo deuna da, gero, bolatxo batzukin, bueno, reposo nutziko dugu horea, gero, bolatxo batzukin goitugu, prejitu, eta pasako deu. Azukre eta kanela pixkatetik. Baina, makaino nigaldu naizia, Bai, emango dugu denbora, esku asko dazkau hemen, esku asko. Bueno, eta gero, torradakiteko hemen txetakago ogizarra, bakizu hau da, aprobetxamentuko errezeta bada, eta ingo deuna da, torradakiteko eharrak ingoitugu, moztuko deu pusketa hundi batzuk, eta ingo deuna da, bai esnia, esne gaina, kanela, azukre pixkatekin infusionatu, eta... Oi? Barkatu ama, gero, hartuko Vale, oso ondo. Eta gero ingo deuna da. Beldurra. Buena mona. Gero hartu. Agur. Eta gero ingo deuna da. Esne horretan utziko deu ja torradak bere ondo esnia hartu desatela, esnia eta esne gaina. Eta gero ingo deuna da. Eta baita ere limoia botako deu infusionatzeko garaian. Eta gero ingo deu. Prejitu, arrautzati pasata, eta baita ere botako dugu azukre eta kanelati pasako dugu, bale? Ai, ama. Eta hoi gutxi balitz, bi lagungarri ingoitugu. Bat, txokolate saltza, eta bestia santilli krema bat. Santilli iteko, ingo dugu. Esne gaina, azukre eta vainilla normalen santilli da. Baina gaur pixka gorputza gehiago mateko, dakau esmen hautza esniana. Botako dio eta horrek gorputza gehiago emango dio historiai, bale? Eta gero hemen dakau txokolate saltza iteko, ingo dugu ura, azukre eta kakaoa dena naztu,
esne gainare bai, epeldu, eta gero txokolate bota eta urtu. Bihar ez dago azterketarik, Guain, bukatu ostian. Baina azterketa da jatia. Dastatxea. Ingo deu. Eta orduan, martxan jarri behartzaten erekin batea, ados? Bueno, azteko eta behin, inbiar deuna da, zuetako batek, hauen moztu bihar ditu, jarriko deu ontzi hontan. Gol, gol! Baina hori daneako erabiltzan dezu, mikrofonoi, daneako! Telefonoa, bizarrak entzeko du. Ai, ama. Venga, zuk egingo duzu, ba. Venga. Venga, ba. Horrekin... Toni, cerraduna, vale. Se, este zuain labana un día segura erabili. Moztu hola potoluak, iru bihatzekoak hola, vale? Horrela. A ver, bat koskorak endu. Bai, hori batzu izopaite gautziko deu, vale? Eta gero, holakoak, moztu. Eta ni jungo nahi zautana infusionatzen. Eta lagundu bihar diazu. A ver. Ez da jarraituko dugu hemen. Esan dezu temporaz que emango gaude. Bueno, zuk inbiar diazuna da. Ai, ama, ez que ez dakit zertan hasi. Ai, ama. Hemen ningo detena, ez nia bota, azukre bota. Bueno, eta kontaia zuk kontatzen orduan. Venga, ba. Albina, zatozte, elkartu inzate eta indezue bion artean abesti berrik eta histori polita egiten aizate, ez da? Kontatu pixka zertan aizate. Pues begira, gu jo eta biok egin genuen abesti bat izendera Tuli-Tuli. Tuli-Tuli. Zertan datza Tuli-Tuli abestiak? Zertan dagoetzen Tuli-Tuli? Pixka, bai, 80. markadako historitik handatak, ez da? Hori nobait irakurri du. Beha kontatu zin. Oso ongi gidoilaria, cariño. Oso ongi idatzi dizun dena. Oso ongi, bai, bazte, jogu eta biok lan egin dugu asko elkarrekin. Ni hasi nintzenean jogu izan zen oso garrantzitsua niretzat, bai ez jogu. Berak animatu ninduen, egin draga, egin euskera, no seke... Eta erabaki genuen abesti bat egitea elkarrekin. Nahi genuen askatasuna, Euskal Herrira eta mundu osora ekartzea, ez? Eta gehien bat luma ekartzea eta, bueno, pues, norbera den bezalako izatea, ekartzea hon, ez? Nortasunatea, ez da? Hori da. Eta hori izatu guren Tuli-Tuli. Bai. Dora izan zen? Aber, Tuli-Tuli, batean egon ginen solasali batzuetan, eta Egame kantolatu... Iruñako jendea oso jatorra, eta nire adinekoak gehienak, oza, helduak, eta kontatu ziguten nola garai hartan, 80 hamarkadan, hori, adibidez, ligoteoa izendatzeko edo salseoa izendatzeko haiek esaten zuten Tuli-Tulia dagoela. Hori bat mariken artean. Mamila moltzen nahi dela zer. Hori da, hor bat zegoela zer da. Tuli-Tuli, vale. Eta guk, hori, nahi izan genuen, omenaldi txiki bat egitea horri, ja garai hartan, hori, alako hitzak erabiltzen zian, hortaz hitz egiteko. Segurtasun kodeak ziren, ez? Gure komunitatea horrela joateko segurtasun kodeak eta segurtasun espazioak, ez? Barkatu hau piztu inbiar. Ai, ama, cariño. Ego dugu programa lasai. Bueno, ongi etorriak gauz Euskal Herrian programara, cariño. Zona. Artista guta xate. Ai, ama, barkatu. Gara, baina hori, pues Tuli-Tuli, que es una maravilla, cariño. Zer esango dago. Eta nun eta noiz abestu dezu ego, ba. Non ez dugu abestu, cariño. Hainbat eta hainbat lekutan. Alde zarrean ere, Gabon Zeharreko zaioan ere. Hori da. Biba 2023 programan egon ginen abesten. Gero txosnetan. Nola da Bilboko jaiak. Bilboko aste nagusian egon ginen ere. Sud Californiarekin. Bai, neko ondo. Eta gero abestuko duzue, o gaur abestuko duzue? Eta zuzenean gainera. Bai, ze ore. Flipatuko duzu. A ver, zezade egiten oain, Gurina urtutzen. Ai, ba. Emango jo, beste 20 segundu, zeratik gelditu da pixago gorra, baina guantxe ja jungo nahi zurrengo osagaiak botatzen, eta martxan jartzen. Hau ezin jo, bentu horrela jarriko dituzu. Hau pixka bat gaizki, Bai, hau ni jango etortun, lasai. Ai. Goxuean goa berdin. Hor jarri denak, bale? Eta hau esan deun bezala gordeko deu bazizo paiteko. Zesaya. Ai, listo. Bueno, unbelievable. Bueno, hemen bagoaz, hau martxan jarri deu, hoi moztuta, bueno, eta apirilean izango zede Zeit Fest, ezta? Zeit Festen, bai, cariño. Zer da Zeit Fest hori, kontatu pixka. Begira, Zeit Festa, aurten da bigarren urtea Zeit Festa egingo dena, zein ederra izango den festivala edo jaialdia egingo dena, eta Euskal Herriko, eta kanpoko ere, baina Euskal Herriko artista asko egongo dira hor, eta bertan egongo gara Euskal Travestiak. Ze ona. Ni, Jogurina, eta beste 8 aiz balkartu gara, eta show berezi bat. 10 travesti, bai. Eta bertan,
A ber, pentsatzen dut abestiak eta egongo diala, showak egongo diala, ze ikusiko dugu bertan? Ba, gu egongo gira adibidez tartxetxoetan, adibidez baldin badaude kontzertuak, ba, gu kontzertuko materiala aldatu egin behar denean, eta alako momentuetan, ba, gu agertzen gira, 10 travestiak, ba, gure gantak egiteko. Baina kontzertua jarrituek zuek atzenak iukitzeko. Ez da zuek betetzeko kontzertu bitarteko. Noski, gu gara protagonistak. Baina hori egin ditugu 3 pase eta zoragarriak izango dira denak. Eta denetarik egingo dugu, ze bakoitzak erabakiko du gutxi gora bera zer nahi duen, momentu hortan, tarte horretan, eta bueno, guk egingo dugu zirazki turi-turi homofobia, eta gero beste abesti batzuk. Hori da. Denak mota asko izango ditugu eta denak zoragarriak izango dira. Kolore pila batera emango dugu festivalera, eta gero animatu nahi dugu jendea argazkiak eskatzera, edo bideo bat eskatzera, edo dena delako animatzera, ez? Edo eskondu. Edo eskontza eskatzera, nahi dutena eskatzera. Gero eta travesti gehiago daude Euskal Herrian? Edo berdinak daude, baina erakustea teatzen aizate, edo gehiago ikusten dia, edo... nik uste bai ez. Nik uste gero eta gehiago. Jende gazte asko animatzen da, ez? Nire garaian nahiko zaila izaten zen, eta, bueno, horgen biltzan geurera egiten gure kabuz, eta batez be gauez, baina bain ja, adibidez azken mola hontan, ikusten dia bai travestiak, askoz normalagoa da, gero eta gehiago daude, euskeraz egiten dituztenak, euskeraz, ingelesez, eta daude saioak hori zuzenduta horretarako, eta, bueno, gaztek daukate informazio gehiago, egin detzakete... Nik uste aldaketa handia ondala, zuke sasoi gondala, 80. markadatik, oainea, ez da? Gaur egun erresagoa da, ez da guztiz erresa ere, badauka bere gauza, baina erresagoa da, jo guk eta beste artista batzuk bidea ireki digute, eta eskertzekoa da, eta hori gaur egun egia da erresagoa dela, eta gero eta jende gehiago animatzen dela, probatzera, esperimentatzera, gauzak egitera, ez? Eta ideia berriak, ideia freskoak, eta ideia eguneratuak, ez? Gehien bat generoari buruzkoak, identitateari buruzkoak ere, eta diskurso politak ekartzen ditugu. Eta hau adibidez, aurrera mateko, azkenian igual gazte asko daude, sentitzen diala hola, baina igual segun nun zauden murgilduta, ose ingurun zauden, ez da inerresa aurrera ateatzia, ez da? Bolun, zer esango zenion jende honei laguntzeko, noa murgildu berdu ez, zor nola... Nik adibidez zikian nintzanean bakarra sentitzen nintzen, ez? Edo maritxu bakarra, edo gero hasi nintzanean alko lanetan, oso gutxi ginen, baina, bueno, esatea berari, hori, ez da dagoela bakarrik, guk adibidez tulitolia bestian, izaten dugu zue zara bakarra, zue zaude bakarrik, momentu enten, gu gaude hemen, hori, aurpegia ematiko, baina aldi beren, zu egon zaitezke zure etxean lasa ikusten bideoak, edo ikusten edo frogatu eronen batetan, margotu aurpegia, makiajea eta dana, eta frogatu, janztean edezun bezala, zazken finean ez da bakarrik mutilak neskaz janztea, baizik eta libre izatea, eta nahi dezun bezala izatea, eta hori guzti hori atera. Hori da, ze aipatu nuen anik, ez dela, zer da emakumez janztea, ez? Azkenan draga da askatasun osoa, eta nahi dezun bezala izatea. Eta hori da, oso zaila, gehien bat generoaren ditugun presio hauek kentzea, ez? Nik esango nioke pertsona horri laguntza eskatzea, ez dagoela bakarrik, eta horretarako gaudela gu eta beste artista asko, idazteko, gaur egun badugu Instagram, Twitter badugu denetarik, idazteko eta guztiak elkarrekin, eta espazio seguruak sortzea denak elkarrekin. Ai, ama. Baina ondo, Bueno, hemen indeun bakarra da, ez nia, ez negaina, azukretatu, amatxo, zan jo zukero xo deitzeko, ez daka modo avion zure telefono. Ama, gero dituko zindulare, arte. Ai, ama, lasai, Josebarekin nago, ezkezkatu, agur. Eldu nazu hau. Ai, hola botako, bertara, errezingo zula. Jetxi berago. Ai, ama. Ondo. Zezaia. Errezin dezu, erra. Bueno, ikusi zuen nola jarri dian dantzan hemen. Ez ni hartu zukatu berdu hori guzti xamurra gelditzeko. Hemen ikusi horea nola dakaten. Ingo deuna da, vuelta eta vuelta eman. Jarriko jo plastikotxo bat azala ez gogortzeko. Eta bitartian jungo gea, so good. Ikusiko zuen zeleko eharra, taberna eharra Gasteizen. Guazen bertara.
Kaixo, eguerdion. Bueno, ni Enbelinaz eta Gasteizen gaur eta So Good Taberni erakutziko zuet. So Good Taberni 2016an iraizan, Gasteizeko zendrun kokatute da, eta lehen pub bat zan, jenti dantzan etxa etortezan, ez eguan kasi argirik apenas, eta atzanin kontzeptu aldaketi izanin, ikuste zuen morun, dan aldatu zan, bai dekorazioi, bai kontzeptu beraz, bezero motibe aldatu enge, eta So Good izena dator ze lehen amen aurrin, zaldixa paratezin, orduan so izena, zaldixa para esaten gakonin, so hortitator eta Good, egurrai referentzi xietzen zehatzan indana, hau dana egurrera. Eta emoten dauk bai epeltasune eta gozotasune. Goizeko zazpitzer dixetatik zabalik, gabeko ordu isak arte ordun, jente mota ezberdin asko terten da. Emoten dugu gozarixak, tortilla pintxo ezberdinak, bai zuku ezberdinak, tostadape bai, da gero eguerdi partin ata den dugu bermurako tosta txiki batzu, gildape bai, da gero atzaldin be ukitzen dugu pintxuk. Eta gero bai oten di kontzertuk eta holan be bai, asteburutan, bai xako gabaz, eguerdi xan be bai zapato domeketan, eta zapato gabitan DJ etorten da be bai, orduan jente pilo bat etorten da. On guazen juleneaz ikustea gilda bat, zelan prestatzen dagoen hemen. Bueno, on julenek sou de gilda preparakozku, eta amendagaz osagai printzipalak, hau de olibasko perla batzuk, honek olibasko esferifikazioik, Ibarrako piparrak eta Kantabrikoko antxoatak hausamen. Hasikoa on piparrak mosten, nahi gintzan bizka buelti emon gilda tradizionalai eta bizkate zehoz ezberdinein, eta amendakau lortu dugu. Honek etzen duena da olibakin pure bat, eta gero hori pure alginato soluzinoi baten sartzen dugu, eta hau lortzen da, esferifikazioi hau. Eta momentun etzen da, orduan, erozein momentutan alza etorri, eta kozinerik eskatu, eta kozinerik preparatetzu. Eta gero gilda tradizionala, eta gau, bai antxoa, bai bokeroi, eta gero bat berez isaua bizka zezina eta gaztaizku bai, gozo-gozu. Bueno, eta bakau, pintxu gentiai asko guztaren gako, tortilli, bai emotzau bizka buelti, eta gentiai piloa guztaren gako, eta isen hartu dago atzan denporan. Eta presdakau gure gildi, eta on Nafarroko oliba oli xugotako zau. Amendakazu gure gildak, eta nahi dozuenin amenga Gasteizen So Good Tabernan zeuen zain aprobatea etorteko. Agur! Zebinen zer da hau. Hobetu duzu, abesten, kariño, oso ongi. Ez nik abesten ez, kariño. Zepena. Nik gutxigo. Zepena. Albinakin batea gungo baina bestea. Katxiz la mar. Azteko eta behin, ze gilda jarrain duen, Azte hona, kariño. Xua. Emeli, zorionak, eta talde guztiai. Olako gauzatzen gunatzen. Txalo bero bat, Qué pasada, Onda. Bueno, jarriko zaituzte lanian, jarraitu bihar berrezetakin. Vale. Bueno, inberdezuna da, honekin bolatxua, gero prejituko dituguna, vale? Igual pixkat lika egongo da, baino, emango izut, bi goiarak, vale? Eta ingozuna da, adibidez, hartu pusketatxo bat, hartu horrela, bolatxo egingo deu, eta listo. Baina eskukin ibiltzen basea une oro, peatu ingo zaizu gehiaki, bale? Orduan, tori platertxo bat, eta bolatxoak indazkazunian bertan utzi, bale? Ai, bolita. Hoizure kontu. Zuk, albina ez jogurina. Bueno, kuajadina ya baina. Kuajadina. Inbiar diozu, hauei buelta eman, bale? Bai, nola horre hondigan, ikuste zuen ben ja pixkat, ja barrukoa oso zukautangoa, ingo deuna da. Oso ondo. Zukauta ez ondo hidratatuta, ba ingo deun buelta eman guztiei, bale? Danakola geratu da ia, bale? Zure kontu hori, eta nik ingo detena da, ez negaina nasketa prestatu eta txokolate martxan jarri. Ie, pala.
Baina aurreko oso ondo zuk aldatu zenian. Bai. Aztu zaizu? Bai, pixkat. Bueno, Albina, badaki zure jantziak prestatzen duzula zuk, ez da? Bai, nik egiten ditut, noski bai ez. Bai, soineko Nola, nik egin nik dut. arteatik duzu ideia hori guztiak, hori ez da bapatian aterako, ez da? Pues, cariño. Bueno, igual lan asko indagero, bai. Hori da, internetetik, eta azkenean egiten interneten ikusten nuena, eta gero klasetara joaten naiz, josten ikasteko. Ah, bai, eh? Bai, eta 11 luke egin Osea, ditut, cariño. josita dana egiten dezu, osea, dana prestatu. Dena nik. Adibidez, hori hartu zen un telatxo bat eta atera zen un gona Eta hori. batera nun, bai. Soinekoa, bai. Soinekoa, barkatu. Bai. Eta zure kasuan? Ba, nire kasuanik ez daukate bat ere, ez dakit, talentorik horretarako, eta ardunik erosten ditut gauzak, eta adibidez hau, bakizu non erosi dudan? Non. AliExpress. Bai. Dana eskonta. Baina, bueno, berdin dio, baina bai. Batxutan ez badaukazu hainbeste talentorik, ba hori erosi. Ikasten da, talentoa, talento ikasten da. Lagunekin. Badauzkat lagun asko gauza itxelak egiten dituztenak, deitu telefonoz eta mesedez lagundu. Lagun giroa. Baina zu behar dezu alako gauzaren. Bai, nik adibidez olako, asko gustatzen zaiz zure peluka hori zela kasko bat. Egin da, venga, zuki piri, venga ba. Nire gustatu zai, vale, mola. Venga, ni txokolate saltzaiten jongo nahi. Hola, flequilloa eta dena, Ai, ematen duzu una panera bat. Ai, ze guapo. A ver, gehiago. Venga, beste kapa bat. Ai, ama. Ai. Baina ni tira gabe. Ai, mikrofona, venga, ba, lasai. Ai, oso ondo. Baina, hau zela, metxakiteko edo zein berria zue? Hau zela Grace Jones. Bueno, Grace Jones, Sara, qué pasada. Nefertiti. Le da mi toque. Ai, va. Heidi, oso ondo. Ai, maravilla. Gora jauteria, gora berotuztea. Guiapa. Ai, ama. Divino. Nik ingo nun guain igual pañolua hola, sardote janitean bezala eta gainean jarri, ez da? Ez, vale. Joseba etzaki zerrein. Oso guapo zaudeta horrela. Ai, ama. Eta, zurian olduan, ondo dakat? Ze guapo, Ze guapo. Eta abesten zuk baldakizu, abesten. Ez da, izpiluik eta ez dakit guantxe hemen ze arpegiak gaten, oza, ez dakit, Ondo nago, eskerrik asko. Makillaje pixka bat zaizu. Bai? Bai. Claro, Urrengoan ja makillaje Makillajea. Bai. Katxiz la mar. Makillaje Bueno, urrengoan pausu. Hau pausu inbiar da, ez da? Bai. Aber gaiek izango, andana. Ni zer ditan nago, zuzen muzaude. Guaingoz ondo, ebendikan pixkatea ikusiko deu nola nagon. Bueno, hemen esan deten bezala, txokolaten krema ingo deu, ura, esne gaina, botaek pixkat kakaoa, azukria, eta hau dana berotzen danean txokolateak inaztuko deu. Ai, txokolatea, ai, sexual. Bueno, zei izen jarriko dira zue. Albina, jogurina, tani. Eta zu? Albalina. Albalina, Albalina papera. Albalina Arguiñano. Qué pasada. Eta zure aitak zer esango dugu ni buruz? Ba, zukaldeko txapela ez dakita proposa da, ez dakit pasako itun... Ez, baina ondo, Iliak euste izkit, ez da, balio du zukaldatzeko. Bai. Zua etortzen baseire bai babestuko egite, Bai. Eta gero gainea, zozeatea bihar bade, labetikan edo zoze jarri berbait, buruti jarri, pam, zuzenian, ez da? Oida, Baina hori, indabak. bai, hile eta guzti. Somorro eta guzti. Baina guapo benetan. Ai, ama, ni jazta, honekin aski da, Oso ondo aizate, ezin hobe. Eta ikusi zuen, ez genula ingo, eta ia dana inda dakau, ja. Ja da dago eginda. Ia. Gero inbiar ditugu. Torrada prejitu, nola zian, kastainola prejitu. Hori daka itxura bat, kastainak izango bazian bezala. Orduan ondo prejitu behar dira, eta gero kanela eman pixkat,
Itxuraz. Italian, Italian egiten da. Baina Italiako zein partitan edo zein lekotan? Egia esatian ebazu, esaten baizu gezurra zango, orduan isilik alden geldituko naiz. Omenaldi bat egingo diogu Rafael Akarrari, hombre. Noski, parole. Berdin da. Bueno, bikote. Explota, me explota mi corazón, explota, me explota. Rafael Akarra, patxibiroli. Pentsatzen dut, bueno, esan dezuen indezuen historia nola zan kantuan izena. Tuli. Baina esku artean beste zerbait eukiko zu, zuek etxeatik geldik egoten ez da. Adibidez, jogurinak zuze produktuak azu guantxe esku artean. Ba beira, ni egin nuen oain dela bi urte, hori omentzako ikuskizuna, Merimari talari, eta oain gaude prestatzen bigarren partia. Nahi dugu, egin ditu 80 bolo edo, ikuskizun, oso ondo, eta oso nondik noa ibilizea, Euskal Herrin, edo kanporare bai, edo... Bai, leku askotan, eta orduan, gaude prestatzen nahin bigarren zatia, oso polita eta potentea, eta nahi dugu orkestea ekainaren hasieran edo, bai, Bilbon. Zertan datza hola ikutu bat emateko nondik noa ibiliko da... Ez que sorpresa da. Oso gai polita da, oso beharrezkoa gaina, eta umentzat lantzeko beharrezkoa. Aproposa, ze ona. Bueno, eta zu, Albina, zure kasuan? Ba, ni gelditu gabe ere, cariño, ni nago dibaztuekin, oraindik ere, nire sekzioarekin, aske bizti sekzioarekin, anistasuna lantzeko, eta gai asko Euskal Herria ekartzeko, eta gero baita, institutoetan eta eskoletan hitzaldiak eta tailerrak ematen ditut, musika berria egiten ari naiz, showak ere nire izpekin, nire nikotearekin, ez gelditzen, cariño, lan eta lan, egun osoa. Esan daiteke norekin egun ezun urrongo bestia? Ezin Baina oso artista aparta eta ikaragarria. Osa, zu badakizu. Pista eman nahi deu. Eta gero badugu proiektu bat gu elkarrekin ere eskuartean. Bai. Baina oraindik ere ezin dugu Hiru artista ezberdin, baina oso proiektu berezia. Eta zemuz moldatzen zeten, nien bena bilola, lepoa zeten dela momentu. Oso egon moldatzen zeten. Joder, artia dakazuena. Ez da bat ere zaila, beste izatea. Ez da bat ere zaila. Erresa. Dislexikoa naiz. Behin jarrita bai, ez da? Eta bain zeza bitzak. Beku, hau deitzen da, kabiarra, bainian kabiarra. Betu, usaitu. Pasa hemendik bihatza, horrela. Vale, zuke bai, pasa. Eta guain in horrela. Eta ikusten dituzue asitxo horiek. Hoia da kabiarra bainillana. Vale, igual. Igual pasatzen ez. Ondo aiza. Ondo izate. Eta hoingo deu gero, irabiatu, arrotu eta esne gaina. Txokolatere bai gero gainetik botatzeko, prest dakau. Hauek behitu, buelta emateakoan, nola harrapatu duen guain, arrautzetik pasa baino lehenu, beste buelta bat emango jo. Beste buelta bat eman, zure esan da. Bueno, egin behar du, bueno, eta hau, ja, martxan da gaunez, jungo gea, The Love, okindegira, eta ikusiko zu ze gauza txukunak iten dituen bertan. Kaixo Joseba, aspaldiko, ze moduz, txomin naiz, The Loven kanpo aldean gaude, Zurriola hiribidean, pasa eta torri ikustera. The Love proiektua 2012 garren urtean hasi zen. Hasiera batean pop-up bat bezala, 3 hilabetetarako. Eta behin ikusita proiektuak arrakasta izan zuela eta jendearen artean oso harrera ona izan zuela. Orain bertan gauden lokala ireki zen eta hortik aurrera negozioa hazten joan zen. Guztira gaur egun 4 denda ditugu, Zurriolako lokal hau, Bulebarrean beste bat, Matia kalean besteat eta Urbieta kalean azkenengo. Hasieratikan The Loven bereizitasuna izan zen gauzak betiko moduan eta era tradizionalean egiten hasi ginela. Denborak errespetatuz, lortzen ditugu, gaur egun lortzen ditugun ogiak. Eta gozoekin ere berdina gertatzen da. Gozoen artean, gure bereizitasuna hasieratikan brownia izan da. Brownie normala, txokolate duna, orain beste 2 mota dauzkagu, bai blondia eta tematxarena.
Eta azkenengo 2 urteetan baita ere oso ezagunak egin gara cheesecake-aren gatean. Prozesu guzti honetan ez da bakarrik guk ze eskaini diogun jendeari, baizik eta gu ere adaptatu behar izan gera, jendeak ze eskatzen digunari. Eta azken aldian ikusten ari gera badagoela linea bat eta da veganoen mundu hori, ez? Eta horretan badauzkagu bizkotxo batzuk veganoak direnak eta orain nahi baldin badezute lantegira joan gaitezke eta erakutsiko dizugu nola egiten ditugu. Hemen ditugu gure laranja eta txokolatezko cake veganoaren osagaiak. Oloesnea, azukrea, olioa, laranjazko aroma, txokolatea gero dekoraziorako, arto almidoia, legamia eta gari irina. Lehenengo azukrea eta oloesnea nahastuko ditugu, gero olioa botako diogu, ondoren laranja aroma, eta azkenik nahastuko ditugu gari irina. Nahastuko dugu arto almidoiarekin eta legamiarekin. Gozo vegano hauek, veganoak erosten dituzte, baina ez bakarrik veganoak. Eta egia dena da, dastatzeko momentuan ez dela ezberdintasunik somatzen cake vegano eta ez veganoen artean. Behin moldean osagai guztiak jarrita, azkenengoz txokolatea botako diogu, dekorazio bezala eta labera. Bueno, eta hau azkenean utziko dugu 165 gradura, ordu bete gutxi gora bera. Laranja eta txokolatezko cake veganoaz gain, limoizko cake veganoa ere badaukagu, txokotone eta panetoneak ere veganoak egiten ditugu, eta horretaz gain, ari gera lantzen beste produktu batzuk ere veganoak izateko. Cakea prest dago eta orain zabalduko dugu ikusteko barbetika nola. Bueno, Joseba eta konpainia, hemen duzue egin dugun laranja eta txokolatezko cake veganoa. Gustoko baduzue, badakizuten un erosi dezakezuten, hemen, Deloufen, gure zein dendatan. Aio! Txomin, eharra cake hain dezuena. Nauzi, egila esan, zeokindegi eharra, Aktuala, ogi eharra, fundamentuzkoa, horrela jarraitu, fundamentuzko gila jendia ematen, da fundamentuzko gozo gintza. Gora gutarrak. Haupako harrila. Bueno, gurean jarraitu behar dugu hemen. Han behi, huelta eman behar diozu. Lehen osondo indezu, berriro emango diozu. Zein alde eginduko. Zu berriro osondo indezula? Biok elkarkera. Venga. Gero behar deuna da, baitare. Nazue biok batera, bai? Biok batera, igual okerro izango. Venga, polita izango historia. Bueno, ai. Venga, ai. Ah, mira. A ver. Wow! Ondo. Hori esain ondo. Txalo, bero bat! Ai. Barkatu, jatariarekin ez da jolaste. No, baina mira, oso mirin. Ondo aizate, bikote. Eta bueno, Jogunea, zu bingoarekin jarraitzen da zu, ez da? Bai, noski. Azken mola honetan nago Aurori Badiolarekin, Iñaki Marurirekin egiten, eta gaude biran, adibidez Bilbon, ez dakizen bat bolo egiten, eta kanpean atxokian, eta ere kanpoan, Gipuzkoan ere egin dezakegu, egin nahi dugu kanpoan. Osa, Gipuzkoan da kanpoan? A ver... Bueno, bai, niretzat bai. Barkatu, niretzat bai. Ondo, bai. Normalen Bizkaian ite dituzu, ez da? Bai. Kafean tokian. Kafean txokian, bidan. Eta hori, nahi baldin batzu etorri gure bingora, zare sozialetan daude data guztiak eta oso divertigarra. Zare sozialetan nun behiratu bihar da? Bira kulturgunean, beraien Twitterren edo Instagramen. Bai, noski. Ezin, hobe. Txalo bero bat. Fucking amazing. Oh, amazing. Oh my god. Bueno, beira, Albina, Jogurina, eta... Albalina, wow. Baina gora indet. Oso ondo. Oso Marilyn, total. Bueno, hemen, bakizu, egin behar deuna da hauek pregitu, baita torradak arrautzetik pasa eta pregitu, eta gero ingo deuna da nasketa bat,
hemen azukrar mordo batekin, botako deu kanela mordo bat ere bai. Afrodisiaku. Afrodisiaku. Gu ez dugu afrodisiako gehiagi biharre. Eta gaur gutxio. Mikrofono. Hau da, baria, karakola eta baria. Aize ondo, usaina, Bai usaina, que hemen usaina, que bai zepena horretxean, Gehengo deuna da, behitu, hemen jarriko dut papelakin platertxoa. Zergatikan, normalen batzuk iten due prejitu eta zuzenian berta gota. Baina zuzenian berta gotatzen bai Oso gaizki. Bai, berrio errebosatu bezala itea eta tako bat horra azukren ez. Hobeto da, menos es más. Olertzen? Hori travestien munduan ez da bera, Ai, ama. Gure munduan más es más. Más es más, Beti. Ai, ama. Bueno, eta zuek, a ber, noiz pasatzen dezue ondoena? Prestatzen, antolatzen, ekitaldian bertan, Nik esango nuke ekitaldian bertan. Nik uziz kontrakoa, ni sortzailean. Sortzailea zea? Bai. Nik nahi bat egitea gauzak. Eta gero ja batzutan... Ni batzutan esaten deni arrantzalean, ez da, prepeskan hobeto pasatzen dut. Bai. Pintxo tortilla prestatu, amuak eosi, kainapena prestatu. Gero arrantza gutia da, aitzaki bat. Nire kasuan. Zugu gultza gaina jotzen zer nian, gora tortezea. Jendea zoragarria da, eta dantza egiten duzu, eta jendearekin ongi pasatzen duzu, ikusten duzu jendearen, sentitzen duzu jendearen maitasuna, jendearen interesa, eta zoragarria. Eta hori gora tortezea. Bai. Prestakuntzan ere, adibidez orain, Zeitz festarako showa prestatzen nola pasatzen dugu. Eta prestaketa bukatutakoan ebai, hor hiliak kendu, pinturak kendu, eta hori danak etxezen ja triste jartezate, o baila zaitasuna etortzen dara. Askotan lan egin dut, Loli Astorekarekin lan egin dut askotan, eta berak beti izaten du, hona dala gero bukatzerakoan, ardo bat jutea taberna batetara, eta hori gelditzen zea lasai, eta gero hor ja lan eginda, oso momentu berezia, eman dezu dana guztia, eta batean arlajatzea. Ustu itezeate, dana ematen dezu, dana gehi bost, gehi amor gehi egun, ez da? Eiten diztuzu, ariketa gazi baino lehenu, zain diratu ikez eukitzeko eta... Sekula ez dezu euki, haber holtza gainan zerbait, ez da takoia hundi horiek eta erori edo zuri peluka gabe gelditu edo... Bai, asko, gauza asko gertatzen dira, baina inari ez bai lehenu gabetzen dituela. Leheno erabiltzen dituen takoia handiak eta oso altuak, baina azken mola hontan ja erabiltzen dudan. A ver... Hostia, txikillak, Baino, aproposagoak. Baina nik ere ja takoiak utzi ditu, takoiak pasa dira moda. Eskerrak, eta hori zela. Gaur bai, baina ze gaur banator sukaldatzea. Erakutsi, ai ama. Hau bai. Honekin ikasin beharko zenun, eman dizuzain diratua. Javiera, cariño. Horrekin ikasin beharko, ibiltzen hori zu jarri eta holtza ego. Ez hori ez horrela. Susi Pulsik nire izpak esaten du, takoiekin jaiotzen gara. Takoiak jarrera bat dira. Vale. Bai, zu jaio bertzera, takoiekin eta bai oso ongi. Zeizan behar da, jarrera, segurtasuna. Hori da ikasten. Bai. Ni oinuntzi jaio nitzala usten dut. Oinuntzi gondo sentitzen eiz. Kontu, ze ditugu, ekarri ditugu takoi batzuk, ojala. Ez ditugu hemendik. Iarra turradak indizkiaunak, Hemen, produkzioa. Olako batekin uste nahiko meriendatzeko, Txika mundiak dia. Guau, galantak dia. Ai. Sí, cacharro, más es más. Kasu honetan dietarako, cariño. Ja, eta zu esan dezu dietan zeundela justu, ez da? Baina gezu. Bueno, erdia, eso razan, vale. Erdia janda, listo. Ze plato erresatas, ez. Eta gaina, arrautza ez nia, betiko osagaia. Ba, eta ze, ze goxe. Bueno, eta hauek, berta bota. Ai, ama, ez dejate noen dela bi... Noiztikan, ez dezu. Bilabete, jangabe, turradak, ez da? Turradak. Xondo, eta hoxe italiako zea, Hau dia, castañolis. Castañols, sisplau. Baina hori badak katalan. Castañols. Molt bé. Agre, gau, pari. Oh my God. Azkenian mediterraneko hizkuntzak, ez da? Badak bere haien tankera pixkat, Bai.
Ai, ama, baina dira tortilla frantzesa. Itxura, Bai, tortilla bat. Tortilla bat emate aldu? Bai. Garra tortilla jatezuna zuketxin, bai, ja. Zekarilla. Bueno, eta zu ez zukaldatzen bestela, zemuz moldatzen zate. Gustatzen zaizu etxian, ze prestatzen dezu adibidez. Gonbidatu badator, gaur, afaltzea, pelikula bat ikusiko deu. Zer prestatzen dezue, gonbidatu antzako? Urrengo galdera? Trin, pizza, Ni ez naiz bat ere... Ni hemen asko ikasi nuen, Adibidez, hemen ikasi nuen baratxuriak mozten eta beti mozten dut zuik erakutzen nian bezala. Ondo. Baina sukaldatu ez. Askotan eskatzen dugu, edo bagoaz erostera, jogu eta biok. Baina, nahi adibidez jatea gero eta gehiago, eta izugarri gustatzen zait, baina... Itia. Itea zaiagoa. Ez que erra da zui iten dizuenian, bai, Gauza erra da, Bai. Prestat jonda, hau zuetako prestat eta zuta, estatuta. Oso ona. Enbidia ematen dide, benetan, baina ez naiz. Zukaldiak inbilia ematizu? Horre, dozein pertsonak egiten badu zerbait zukaldean, Bai, eta jendea lasaitu iten dala, eta jendea, bai, benarmea, bakoitza. Bakoitza da. Bueno, ze tulitulia bestuko dezue, serio amaitzeko edo, Venga, ba. Bai, mesedes. A ver, produkzioa, jarri, eta nik zen mikro, cariño. Zuk heldu nahi dezuna. Ai, hartu arteik. A ver, ai. Venga, banana, Bai. Banana Express, Venga, venga. Banana Express, venga, ba. Da hori. Presan zaude. Ni prest nago, ni hau amaitzen gungo naiz, patera goitu da azukre bota. Eta beitu hauek, Kastainoliak, Ondo, wow. Ederra. Hori bai, ez da asko lehortu hori botatzeko bestela gero eta jo pegatzen. Hola, erdibidian, bale? Venga, zu jarraitu eta Venga, bestuko zu jarraitu eta zuek ekin zuen nahi. Venga, ba. Hemen, Super Bowl, la Super Bowl. Venga, argiak dena. Venga, Ba. Taberna batean, gaude laino artean. Ahora zure gaua, sentzitu araua. Taberna batean, gaude laino artean. Sentitu azke, maitatu azke, loratu azke. Ba, oso ondo, flipatu duzu, Bai. Abestia sobrita da. Oso ona, fin, ibiltzen zaten zuen beti. Ze giro gartzen dezuen, Ba, Eta garrantzitsuena, jendia izarte jo zuela barruan bihar dana, ez da? Bai, poza eta laitasuna eta zerbait hori piztu behar dugu, berdeguna. Bai, eta bakoitza izatea nahi den bezala. Hori da. Errespetua da bide bakarra. Nik esaten, nik beti esaten, intzana ekena, baina inorrei jo molestau. Hori da. Intzana ekena, baina inorrei jo molestau. Ai, ama, txalo, no se busca. Apa, zukaldari! Yepa! Hola, zan? Albalina! Albalina de plata. Bueno, banoa platera eratzea, Beitu, All McDonald has a fan. Baina gaur egun badator. Eta esne gaina ez dugu arrotu. Ai, ama, esne gaina. Hemen dakat, esne gaina. Hemen inbiardeu. A ver. Bariatxu hartu. A ver. Eta egurra eman. Ez moitu, aizia sartu. Aizia. Bueno, a ber, nitxukunduko daudena bitartian. Hauek gero ingoitugu. Dano jara izateko. Oh my god. Oh my god. Ay, Albina, Liviana no lo sé. Eman, egurra. Eta nekatzen zenian txanda. Venga, beste pasa azkar. Eta gaude morata. Txanda, oso ondo, Hori, segi. Negatu arte, gero pasa txanda. Herri Kirola. Kontuz, pasada be, Zerritan nago ya, cariño. Bai. Bueno, hemen txedakau. Gure gaurko kastainoliak. Hau uste bakarra jarriko etela hemen nahiko izango gala. Bueno, bila jarriko etugu. Bat. Eta bi. Ai, ama. Txalo bero bat. Txalo bero bat. Beitu, ritmoa gehitzen nahi izate. Venga, azkarrego. Venga, egurrian, gaur egun badator. Zugu zure indarra. Indar, habilidadia, habilidadia. Eta gubak izitzen dugu, aurrena eskun muturra. Nekaztean nian sorbalda. Eta ja nekaztean nian gorputza. Gortze, eta gero ya berriro eskun muturra. Eitu, aida gorputza hartzen hau, aida.
Bai, joala, bai, joala, bai, joala. Zeizkuntza da hori. Ez dakiz zer, Finlandiarra. Beitu. Magia, Magia, errotzen nahi da. Honek hartu digu gorputza, Erikote. Venga! Salatu! Bien. Bueno, Eta eta hemen txe, asunto maitzeko. Bera. Hemen, esne gaina bolatxo bat, esne gaina beste bolatxo bat, eta orain nola ez, txokolatia. Fiestuki! Ai, gora aratuztea, gora ialteria, gora karnabalak, gora... Gora jogurina eta gora albina. Eta albalina. Eta albalina. Beitu, menta horri ja behiar den, menta horritxo bat. Menta, poleo. A ver, horritxo bat. Hori, puntxatxo hori. Horrela. Hori dena. Beitu, Oia, dekorazioa. horrela bat. A ver, ua, Eta hemen, Ai, ama. eta bi. A ver. Ikote, azteko eta behin. Eskerrik asko, hemen izan Mila erit. esker Eta zuri. jarraitu alaitzen, goxatzen, Noski eta... bai ez da koloreak kartzen, cariño, behar Hoi dugula da, kolorea. hemen dakazue, gaurko turradak eta gaztainoliak. Bueno, lagunak, ondo pasa, eta betikoa, ez pasa? Chao, belísima. Chao.